Arrasteon, Gabon, Gabona esaten da, baina, bueno, fin. Orkestea Maite Alonso, Goinerre taldeko langilea, eta talde, eta kidea. Eta berak gaurko gaia da energi komunitateak, eta baita ere pixkat Goiner, inor deskuidan, ez bazarie, fintxatzeko, badardu bat. Za, abizaute zozien, bale? Ezkarrik asko. Bueno, Imanolek azaldu dagoen moduen, Goienerretik nator, Maite dakot izena eta Bermiotarra naz. Orduen, nire euskeri hori, Bermioku da, zaiatuko naz apurtxuet, haula moldatuten, bale, onda ulertuteko. Eta gaurko gaize diez, energia komunitatiek. Energia komunitatiek da, bueno, pilpillen dagoen gai bat orain, entzungo zui asko irratizen, telebista, leko guztitan, ez da? Orduan nik aurgu zan dut, ba, aurkezpen lagurtxu bete dibulgatibu egin, ba, zuek ulertuteko zer dan energia komunitate bat, eta nondi bat horren, no? Eredu hori, eta bueno, historia apurtxu bete konta, historia, adibide, orduan, bueno, espero dut, ba, disfrutatie, aurkezpenagaz, eta dako hemen koldo bebai, goien horretik. Ba, igual, nik ezin dutena erantzun, ba, bera gehiago parte teknikuen eta gehiago daki, orduan, bueno, ba, hasiko gara, ez da? Goiener, lehen bai lehen guztan dut azaldu, zeitzik sortu den Goiener. Uztu dalako, ba, hau, datu oso garrantzitzu dela, azteko orkestena gara, no? Hemen Euskal Herri zen dauko, laota maa bausteko energia dependentzize. Osa, kanpotik, ekartzen dugu energize. Gainera, ekartzen dugun energize da, ez da energia berriztagarriz egin bat. Orduan, bueno, ba, hori esan da, arrazoi bet, ba, Goiener sortutie gaitzik, no? Bai, bai, ba, bueno, energia honek eragina asko dauko je, guru giruen. Zeitzik, ba, esan duen moduen, ba, dizelako, energia ez berriztagarrizek, normalien petroleotik sortzen dizen energizek, eta, ba, horrek, no? Ba, adibidez aldaketa klimatiko sortzen dau, ero ba, aldaketa klimatikoa eta honek ba, daukon eragin guztizek, no? Baina bebai, erregai fosilen bueno, ba, energia sorrerak ba, beste arazo batzu sortuten da, bebai, osasunien adibidez, no? Ez dakitak izuien, baina NOx sustantziak sortzen diez, haizien, eta horrek ba, gure osasunentzako sotxarrak diez. Orduan, guk igual, hemen Euskal Herrizen ez duz jasoten horrek, inporta biten dulako energia gehizena, baina sortzen dizen lekuta, ba, eragine dago horrek NOx no, partikulak. Alde batetik hau, jasangarritasunen partie, ero inguru giroaren partie, eta beste alde batetik hau, menpekotasune, no? Hau, komunitate eta gauzen inberbetan oso garrantzitsue da. Gauzi da, daukagun energizen, laro gata maustekue, ekarritzen du beste leko batzutatik. Osa, ez da sortzen hemen, sortzen da kanpuen. Orduan, dauku menpekotasuna kanpotik, oso entzunien. Deganea, menpekotasuna erregai fosiletatik. Osa, bi, da biko hitza, esan dezakegu, menpekotasun hori. Bueno, gero, apurtzu de relazionata bebai, subiranotasune, no? Azkanien, kontrol jabetxa falta, subiranotasuna, hamen ez da sortuten energize, kanpon sortuten da, gu, ez gara gure energizen, subiranu, no? Beste batzuk bidez. Gero, beste alde batetik, pobreza energetikue. Gaur egun, inoiz baino gezau, fakturek dauz, no? Energia dauz oso garesti. Da dauz, familie batzuk, ba, euren egoera gaitzik igual, ba, justu heltzen dizela, no? Ba, ia maierara, eta energia horrein duteko, ba, arazu gokin alda hoie. Orduen, arazu herreri dituzten datxo pobreza energetikue. Goienerra dibidez, ba, merkaturatzaile moduen, ez da merkiena, baina egia da, guk, askok izetuko zuie, no? Itzen duna askotan da, fakturan, ba, ajusteko apurtxu bet, ba, faktura horren ordainketie. Ba, kenduz, ba, ordainduz behar dizen gauza batzuk. Adibidez, potentzia ondo ajustau, erotasa batzuk bebai kendu ez dizinien ordaindu behar. Eta gero bebai esan, ba, Goienerren gauzela proiektu batean, pobreza energetikoa lantzeko. Orduan, da proiektu grupar bat, eta idei da, ba, ba, bueno, ba, gai hau, apurtxu bete gezau ikasi, Europa mailan egiten dizen proiektuetatik, eta elkartera ekarri,
Eta, ba, bueno, gauza dibidez, Gasteizeko udalagaz lanien, gai honetan. Zor jakitzeko, pobrez energetikoen lan duten, ba, arlo ezberdinetan, no? Bai, sentsibilizazio partiet, bai, ba, bueno, bertako eragin sozialakaz, eragile sozialakaz hobeto esan da, eta bueno, ba, gure helburua da, ba, horretan gehiago sartzie, ba, horren urteetan, no? Goien rango duen. Gero, balioen gabezie. Bueno, hau bebai gai garrantzitsue eta ba, oinarri bet Goienerren, ez da? Goiener jaizo da, ba, zuet askok dakizion moduen, jaizo da movimiento sozialetatik eta ba, balio sozialetatik jaizo da, no? Ba, hori, pobrez energetikue, energia berriztagarrize, ba, bai, parte soziala, adar soziala eta bai inguru girona landuteko, no? Orduen, balizo horretatik sortu da, eta balizo horrek bultzatuten duz. Ez da bakarrik energian enpresa bat, da kooperatiba bat, oza, eta da kooperatiba bat, ba, gu dagoena, ba, proiektu sortu, eragine daukaienak, eragin positibue, bai, gizartien, eta bai inguru giruen. Eta gero beste alde batetik, ba, sortu zen bebai, Goiener, eta bultzatuten da, ba, sortu zen ba, parte hartze demokratikoa askotan ba, oso murriztu edalako, no? Eta gure helburu edalako ba, parte hartzie sustatuti. Orduan, gaur egungo kooperatiba energetiko eta komunitate energetikoen gaize, honegaz oso relazionatu daue bai, pero ikusko zuiez egaitzik. Bale, honetik ez apurtzu eta arrazoiek zer gaitzi sortu den Goiener, eta bon, ba, horretan gabiltzez, eta uste dut garrantzitsu dela ulertuti. No? Ba, uste dut, ba, honek arrazoi egitizelako, ba, beste batzutatik desberdin duten gaitu zenak. No? Kooperatiba sozial moduen, no? Eta energi berriztagarrien kooperatiba moduen. Goiener da talde handi bet. Goiener esan duten moduen lehen, sortu zen gizarte movimendotik, no? Ba, bolondrez talde bat, hasi zen hor, ba, energia arluen ba, mugitzen, bolondrezak ez hasi zen, eta gitzik pasunde handituten. Horain gauz, 50 langile, ja, galdu dute apurtzu bete kontu, berreta mala guztot garela haren momentuen. Eta Goiener barruen dauz, adar ezberdinek. No? Adar horretan, dago alde batetik, Goiener merkaturatzaile, hau da, energia berriztagarria, merkatuar erosi, eta zuen etxeetara eramaten dagoen kooperatibaren adarra. Gero, dau, Nafarko, pero sorkuntza taldea, hau, esango lekide, sorkuntza proiektuak eroaten dagoen adarra Goiener talde barruen, eta hor behiten diez proiektuak adibidez, fotovoltaikan, eolikoan, bueno, orain dik ez dago egin ezer, baina bueno, orgabiltzez biomasan, orgabiltzez bebai ikasten, eta hidroelektrikoan bai egin dago proiektuak, eta bueno, ba hor hemen daukagu koldo, zerkuntza taldetik, adibidez. Eta gero dago beste hirugarren adar bat, dana elkartia. Hau da, ba, Goienerreko adar soziala. Orduan, elkarteak egiten dau, ba, elkarteak egiten dau, koordinau, ba, bolondresan talde guztiek, baina bai, da, Goienerren adarra, pobrez energetikoagaz lan egiten dagoena. No? Eta, bueno, parte sozialagaz daukan barlasenak eta dauzen proiektuak aslan egiten dagoena. Alde batetik Goiener. Ez da, Goiener da esan dugun moduen kooperatiba energetiko bat. Orduen, gaur ingules berba komunitate energetiko eri buruz, ba, pentsot, momentu egokize dela, ba, purtsuet historian atxera botateko, eta azaltzeko baselan sortu diez honek kooperatiba energetikoek, no? Eta non ditatorren movimento guzti hau. Oso histori politxetauz, eta, bueno, ia interesgarri txamadatxien zueri bebai. Bueno, gauzie da, kooperatibak, esatez, Inglaterra sortu ziren 19. mendien. 19. mendien, Inglaterran sortu ziren, zeitzik, badetan, industrializazio movimentu bat sortu zelako, no? Orduan, industrializazio movimentu horretan, egon ziren garai batzuk, non oso penasak izan ziren, ba, diru faltagatik, janari faltagatik, orduan, movimentu kooperatibistia, hasi zen, ba, hori ekiditeko,
jendie batu egin zan, eta kooperatibak sortu ziren. Kooperatiba horretatik, movimentu horretatik, bueno, ba, garrantzitsuenak ero gehien ezagutzen dizenak, diesonek adibidez, Rochdale Pioneers, deitzuten dan taldie. No? Honek ez dakit ezaguten bazui, baina esan ziren hori, ba, industria guniegaz erlazionatutako ba, jende ezberdina batu zan, eta sortu zuten kooperatiba bat. Kooperatiba honek egiten zauen lan, gehien bat, ba, likagaiakaz, ba, kooperatibatan badakizu egiten dela, azkanien, elburu eda banatutie kooperatiban parte hartzen dauen guztizen hartien dirue. Ez egotie, bueno, gonaldiez, kooperatiba mota ezberdinak batzuk irabazikoak eta beste batzuk irabazibakoak, no? Baina elburu eda banatutie, no, modu ekitatibo batien diru hori, no? Sortzen den diru hori kooperatibatik. Orduan, ba, izan zen dena aldiz, no? Eta pertsona honek sortu zauinak talde hau, sortu zauien Rochdale balorea deitzen dizen, ba, bueno, balore batzu, gaur egungo kooperatiba movimentu gaz oso erlazionatu da duzenak, no? Ba, modu demokratiko bat dian egin, banatu dirue, no? Ba, bazkide guztizen artien, orduan, bueno, ba, hori izan zen apurtxu eta azize kooperatibena mundu mailan. Baina gero, energia kooperatiba, no? Noiz hasi ziren energia kooperatiba, gero, noiz hasi zen movimentu hori. Ba, bitu, adibide bat guzantzuti erakutsi, dana hau, zekap, hau da, ba, Alpietan, Italian, sortu zen elkarte bat, bueno, elkarte, kooperatiba bat, barkatu, eta kooperatiba honen helburua zen, ba, energia sortzea, no? Alpietan, mendizek, eta urrasko, ez da, ure datorrena mendizetatik. Orduan, energia nondik sortzen zabien? Ba, ibaizetatik, no? Hidraulikatik sortzen zabien energize. Da, zer pasaten da alpietan be bai, dauzela oso isolatute. Ez dauz konektata ba, sistema elektriko orokorrari, orokorrari ero sistema generalari, no? Orduan, sortu zabien kooperatiba bat, ba, inguruko herrizek asetuteko, no? Energizegaz. Energia elektrikoa gaz. Gaur egun, bueno, ba, manteniten diez, ondien bizirik dauz, eta proiektu ezberdinek eruten da bie, baina gehien bat, dauz lotute hidraulikoa gaz. Eta gero, ba, bueno, hor, no, hor gara izen hasi zen, adibidez hemen, zuek jakiteko, jaiz kooperatiba, baina Nafarroan dauzkal herren bebai, sortu zen proiektu asko bebai, mini hidraulika gaz lotute, herri txiki askotan, no? Zigur esetzen zuela egual kasuren bat. Eta, bueno, kooperatiba kasu ega da, hola, esagunena. Eta horri zen, nomera garrizko alkatea. Ah, bale, bai, bai, bai. Hemen poedetan, hemen egotzen. Bale. Ez ez dut dinetik, agian pasa gola ere hidraulika. Ah, bai? Ah, bueno. Mariana, karo, karo, bai, kondok, biherri usta. Azkenean izan zen antzeko prozesue, eta gero, guzantzutiek kontaue, bai, adibidez, egoi garren mendan baieran, egon zen movimento handia kooperatiba energetikoetan Dinamarkan. Dinamarka, ba, bueno, beste baliabide batzutako ie, antzerrako ie, aize pilo bat. Dinamarka ni urte asko bizi zen ez bertan, eta izie dago, nakoraten azor bizikletagaz ibiltzen da, ezin ibili, ezin aur negue, hotza, izie. Orduen, ba, sortu da bina da, energia eoliko asko. Eta, ba, movimento kooperatibak, kooperatibuek indarrasko ki da Dinamarkan de bai, orduen, eukite kontutan, ba, izia asko dago hila, eta movimento kooperatibak, ba, indarrasko ki da hila, sortu dides, kooperatiba asko, energia eoliko bultzatuten da bina. Dau oso proiektu politibe eta adibidez, txantxo irla batien, non herritarrak ba, bertako alkatiegaz da, bertako udalagaz, sortu da bien kooperatiba bat, erre guztizentzako, eta adibidez, oza, eurek sortu da bie, euren energi guztize. Eta han nahitzen da bina asko da, eoliko jarri itxo zuen. Hola, nekiniten da bie, gertatzen da nada asko eoliko gaz, sarata pilo bat sortu da bela, jartzen bazu, ba, adibidez, ba, errezen alguen, no? Orduen, horretako inpaktue bai jentietan, baina bai inguruko animalizetan. Orduen, Dinamarkan sortu da binere dugu asko da, ba, bitxasun, honek, ba, honek turbina eolikue. Bueno,
hogeita batgarren mendien gauz, bueno, hogei garren mendien ondien, baina horre, ja esartzen hogeita batgarren mendien, orain, honetan, ero, kooperatiban movimentu honetan, Belgikan kokatzen gara orain. Belgikan, dago, Dail ibaiean, dago, errota bat, no? Antzinako errota bat, ondare industriala dana, eta daramala urtepia bat abandonatuta. Orduen, hor, ba, herri mugimendu bat hasten da, ba, ekologismotik be bai, ekologismo eta energian, no? Ba, energia arloen da, ba, purtsu bezartute dagoen jentiagaz be bai, hasten diez proiektu bat sortzen, gehien bat, ba, etxe bizitza sortzeko, baina bai, energia berreztagarria sortzeko. No, orduan, bueno, ba, esten dira sortu egiten gauzek, eta sortzen da EcoPower. EcoPower da Belgikako energia kooperatiba handiena. Daukoie orain momentuen, ba, garrota mar mile uste dute bazkide, eta, bueno, ba, da oso proiektu politxe. Zeitzik, ba, bueno, hasi ziren movimentu negaz, da orain daukatena da, aerolortu da bina da, aparte de kooperatiba hori, kooperatiba horret dauka, ba, energia eolikoa dauka, energia fotovoltaikoa. Baina hasiera, no? Proiektu honen nahi izan zen, ba, hemen argazkian ikusten dugun errota hori, no? Eta baina da, bala, talde txu batek, hasi ziren hor bizitzen, eta orain ustot bizi direla 50 familia, baina hasi ziren, ba, bala, familia gutxi batzuk bizitzen hor, eta errota izabien berpiztu, orain energia sortzen dabe errotatik, eta bebai itzen dabe garia itzen dabe apurtu eta ogize itzen dabe. Gedauko jeden atxu bet non saltzen dabeen ba, produktu ekologikuek, eta komunidade ba, sortu dabe inguruen. Osa, ez da bakarrik energia arluen, no? Garatu dabeila proiektue, haizik eta bebai, ba, ba, indabe komunidade sortu inguruen, no? Bertan bizi diez, energia sortzen dabe bertan, eta ekintza ezberdinak egiten dabe, ba, bueno, ba, hori ba, ba, hori indartzeko, no? Da, zeitzik asaltzen zuti EcoPower, eta ez beste energia kooperatiba batzuk. Zeitzik EcoPower izan zen Rescop sortu zauena 2013an. No? Rescop, zuek jakiteko, da, energia berriztagarrien kooperatiban saria Europan. Orduan, hor ikusten diez, ez dakit ondo ikusten dan, eh? Baina, bueno, igual azalduko txuti horra purtsu bet. Bitu, hemen ikusten da, igual estatu maian erakutsiko txuti, no? Hemen ikusten diez, zenbakizek, zenbat energia kooperatiba, energia berreztagarrien kooperatiba, da bizan adibidez, estatu maian eta Portugalen. Hemen ikusten da, ba, bedatzi Portugalen, hemen, ba, estatuaren iparraldean 11, hiru hegoaldien, 12 hemen mediterraneatik, bueno, gauzi da, zuek ikusteko, energia kooperatiben, energia berreztagarrien kooperatiben momentua oso handize da. Eta Europa mailan zabaldu de pilloa bat. Orduan, EcoPowerek sortu zen 2013an, eta 2013tik gaur egunera, hau guzti lortu da. Hau guzti lortu da, baina ikusi du bai, lehen egon gara nien azaltzen historiari buruz, no? Ba, zelan, gitzik-gitzik egun den hori garatzen, ez da? Osa, ez da, zan, egun batetik bestera sortu den movimentu bat, no? Egon diez, ba, pausu ezberdinak, no? Eta proiektu ezberdinak, ba, azkanien, albidetu dauinak, ba, hau egoeri okitzia gaur egun. Eta, zein da, horrezkop horrek, no? Ba, imagina, osare, potolo honek, no? Pia bat kooperatibana Europa mailean, esan du, EcoPowerrek dakola, 50.000. Baina gero daude, beste batzu, goiener da, osare horren barruan dago, goiener, gero ba, bueno, erakutsiko txuti beste kooperatiba batzuk Europan dauzenak. Kooperatiba pila horrek, indauina da, horren artien batu horrezko ponetan, eta indauia lobi bat Europa mailean hau eredue zabalduteko gehiago. Zeitzik, orain arte zer parada askotan. Ba, energia berreztagarrik, energia sormena eta movimentu kooperatiboa eta movimentu soziala aparte joan direla. Movimentu honek, resko movimentu zein dau, bizek bateratu. Orduen, egin dauina da, ba, lobia Europa mailan
movimentu hori da sortu da bien, no? Ba eredu hori bultzatuteko Europa mailan. Orduen, eureri esker, Europak 2019an Winter Package deitzen dan proiektu batean edo atal batean, energia komunitateak eitzen dau kontzeptua onartu egiten dau eta bultzatu egiten dau. Orduan, zer esaten dago Europak? Esan behar diela, entitate juridiko batzuk, no? Komunitate energia berreztagarrien komunitatea, esan behar da, entitate juridiko bat, da esan behar da, kooperatiba bat, ero elkarte bat. Eta gero, zer pasaten da? Espainiar estatuak oraindik ez dago ekarri transposizioa, hemengo legeia. Herrialde pilo bat hau, adibidez, Frantzia, no? Hemen hurbilen daukaguna Frantzia, Frantziak listo egin dau ja transposizioa. Hemen oraindik ez dago. Orduan, orain mugitzen gara pizkatxo bat, ez jakintasunean, hilabete batzuk barru, estatuak hau legetu arte. Transposizioa da, oza, normalian, legediataz berretan gauzen nien, normalian, legedia doa goitzik bera, handienetik txikinara, no? Orduan, Europak sortzen da legedi da, eta hau estatu mailara eron behar da. Gero estatu mailara, adibidez, Euskal Herri mailara, gero, diputazioak, udalak, hola, etortzen dies, no? Kasu honetan, beharrezkoa da, Europa batasunak askotan egiten dauzen legedizet, ez dauko jei pinkula zinio zuzen bat, oza, da, nola, saldu. Ez dauko beharrezko irizpide bat. Oza, da, marko bat, non, eurek esaten da bien, zer aldan egin eta zer, da, koma aconsejable, esan dezakegu. Baina gero, estatua torri behar da, esaten, nola estatu mailan kudeatuko da legedi hori. Gauza da, estatu mailan egon beharko zela jain da, baina da atzera penarekin. Ordan, gauz, gorga hiltzez, hitze egiten agarre ez egiten da bien. Baina, zue jakituko apurtxu bet, Frantzien jain da, reskopen horri aldean, lehen asaldutako reskopen horri aldean, badauz beste herri alde batzutako, legedize jarritzea. Ordan, horpegi datu alda, zelan duen beste estatu batzuetan. Eta gero, azaltzeko esertzutie, zer da komunitate energetiko bat, no? Azaldutzutie, zer dan kooperatiba energetiko bat, eta historikoki, zelan sortu dizen, baina, orain gutzutia azaldu ondo, zer dan energia berriztagarrien komunitate bat, no? Hau, noreken, lehen bai lehen, igual, laburtzue dinamiko egiteko, noreken txun dago kontzeptua, hau, irratien, telebistan, ero, hola, medioetan. Norbaitek entzun dago kontzeptu hau? Bai, danok. Eta hori hartuten zuen zer dan? Ez da. Ez da, hori da gai bat apurtxuet astrakto. Apurtxuet astrakto zeitzik, normalien, eitzen dago nien berba, komunitate energetikoei buruz, eitzen dalako berba, autokontsumo kolektiboei buruz. Hau da, telebistan entzuten zuena da, plaka batzu jarri da bie, ez da, eta herri zen, eta plaka horrek sortuko dago energize herrizentzako, ez da? Hori da normalien entzuten dana irrati telebistan. Baina zer da komunitate energetikoa? Komunitate energetikoa da hori baino askoz gehiago. Plaka batzu jartzie, aldugu jarri, adibidez, zuen komunitatien, osokiden komunitatien, aldiz jarri plaka batzu, eta autokontsumo kolektibo bat egin. Hori da oso simplie. Hori, hemen daukago koldo artistie, berak jartzen da oso plakak normalien, eta hori da, autokontsumo kolektiboa izango zen, hori plaka batzu jartzie, eta zuek zuzenien, kontsumitzen zuie energia hori zuen etxietan. No? Eta gero hori fakturatik entzen da, orduen zuek sortzen zuie energize, eta gero gutxio pagaten zuie, ez da? Baina komunitate bat, da hori baino askoz gehiago, zeitzik. Zeitzik, komunitate energetiko baten, nortzu parte, azalduko txutie partez parte, bale? Da gero ulertuko zuie zeitzidan askoz gehiago. Normalien, nork hartzen dau parte. Komunitate energetiko batean parte hartzen da bie herritarrak, zun moduko herritarrak, baina bebai normalien parte hartzen da bie udalak, eta hartzen da bie parte industria ero berriko komertzioak adibidez, no? Zeitzik da garrantzitsu edanak parte hartzie, zer gaitzik normalien eredu honek
nahi dagoena da, lekuan lekuko energia sortu, eta lekuan lekuko eredue berrantolatu. Eta horretako, eragile guztire dies garrantzitsuek. Sortu alda, komunitate energetiko bat, ba igual, baten bat barik, badauzkazuek. Baina normalien, konbeni dago da, ero, bueno, ba, akontze japten dana normalien da, irurek egotien. Zer sortzen da? Esantzutia dela, askoz gehiago plaka batzu jartzi baino ez da. Azkenien, komunitate energetikoek dauka helburu moduen, aterkin bat esatie, eredu energetikoe aldatuteko. Orduen, nahi dagoena da, energia arruen proiektu ezberdinek eruen, no? Sortzen dan, ba, herrien adibidez. Orduen, zelako proiektuek sortu aldiez, komunitate energetiko baten barruen. Kotxintzako rekarra puntuek, sortu aldiez, ba, hemen adibidez, ba, hemen esan zuen marea errota bat egon dela, ez da? Ba, proiektu bat alda esan marea errota hori berriztea da energia sortutie. Alda esan bebai bero sariak sortzie, hau da, orain adibidez, etxietara heltzen den energia iturria, etxiek berotzeko gasa da, ez da? Gasa ez da berriztagarria. Askotan pentsatzen dugu, gas natural esaten dauidez, dala naturala eta berriztagarri ze, baina gasa ez da berriztagarri ze. Gasa da, ergain fosil bet, eta, bueno, pa, energia berriztagarrien komunitate honetan, alda, ba, eredu hori aldatu, eta, adibidez, district heating, ero, berosariek sortu, ba, etxe bizitzak berotzeko. Hemen plentzean ez dakit nola zabiltzaten, baina kasu batzuetan egiten da, ba, baso publikoak badaude, ba, adibidez, Araban egiten da, Arabako suerteak ezagutzen dituzue, ba, Araban daude, herrietan, non daukaten ba, baso publikoak egiten dutena da, ba, suerteak dauzkate, da suerte horren bidez, banatzen dute basoaren egurra herritarren artean. Ordan herritar bakoitza dauka ba, basoaren parte bat sustatzeko edo erabiltzeko, no? Ba almena. Da hori egur hori gero erabili dezake ba berotzeko berotzea. Hori da eredu bat, baina gero beste eredu bat esan daiteke. Ba bueno, ba herri mailan eukitia, ba ez dakite, hola estufantzeko bat, no? Bueno, estufa handi bat esango lekide, no? Non baia peletak erabiltzen dies, ura berotzeko herri mailan, ba bideratzeko ur hori, hori izango litzateke ba berosarea, no? Eredu desberdinak dauz, baina gauza da ero eredua da erabiltzea energia berriztagarriak, hala biomasa kasu honetan, etxea berritzeko. Komunitate energetikoa sortzen denean, herritarrekin sortzea, herritarrak ba azkenien dielako energia hori erabiliko dauenak, baina garrantzitsua da bai herritarraka sortzea, zeuek esetzen duzu dielako lekuko errekurtsuak, no? Lekuko baliabideak. Orduan, lekuan lekuko ba erantzunak ero no? Ba eredu ezberdinak sortu behar diez. Osea, ez dago zentzunik, ba, adibidez, nik Dinamarkari buruz egin dut berba, ero Belgikari buruz. Ideia ez da Belgikako eredu hartzea daunak hartzea. Da, lantzia, no? Ba, lekuan dauzen baliabidekaz eta lekuan dauzen beharrakaz, lantzie proiektu energetikoik, no? Orduen, lantzen dana, no? Lantzen da herritarrakaz. Hori da, goienerren eredua, parte hartzia sustatzie, no? Eta parte hartzea sustatzie, bai, ba, industria guniekaz, ero komertziokaz eta udalagaz. Ba hori, ba, azkenean daukatelako rekurtsoak, udalatako askotan rekurtso ekonomikoak, baina bai dauko ez baliabideak, no? Ba, administrazio bat, askotan eukiten dagoen buru bat, ezagutzen dagoela ba, hemen lekuko ba, proiektuak eta egoera, bueno, ba, hori da burtsuet komunitate energetikoen, no? Ba, parte ezberdinek. Askotan egual, ba, eukialdegu herri bet, ez dauko nabalio ira asko. Orduen, ez dago esan behar herri bat autoekoiztu aldala. Osa, herri bakoitzak nik uste dut garrantzitsua dela jakitea ze baliabide daukan, eta baliabide horrek modu egoki batien erabiltzea. Baina gero bai, gu bultzatzen duguna da, egotia harremanak beste herri batzuekin. Osa, adibidez Goienerrek, orain gauz, gero azalduko txotie, baina proiektu ezberdinetan gauz, ba, komunitate honek eramateko aurrera. Adibidez, ni proiektu batien nau, Lehibarra komunitatea eratzen,
Dalean, Leibarran adibidez, mankomunitate mailan ningo da bi proiektue. Orduan, herrian bertan, no, herri, bost herri diez, mankomunitatean Leibarran, herri bakoitzak egiten dauz proiektu batzuk, baina gero elkarbanatuko da bi beste batzuk. Orduan, bueno, kasuan kasuko. Bai, etxe ben proiektuen artean, bata oso garrantzitsua da aholkularitza zerbitzua. Normalean, zergaitik entzuten dago ba, fotovoltaikoen instalakuntzari buruz eta komunitate energiari buruz erlazio hori beti, no? Ba, komunikabidetan. Zergaitik da, proiektu errazena azteko, no? Komunitate bat azten dagunean, hidroelektrikoa egitea, bero, sareak egitea, denbora txupet gehiago darue. Orduan, normalean, azten dizen nien komunitate energetikoak, azten dira ba, fotovoltaiko instalakuntza bategaz, autokonsumo partekatu bategaz, eta aholkularitza zerbitzuagaz. Hori egin da Hernanin adibidez. Aholkularitza zerbitzu batek ze aldau egin. Ba, koldok esan dago moduen, zerbitzu ezberdinak aldau zemon. Aldau emon zerbitzu adibidez, ba, fakturak, ba, obetuteko, no? Ba, jentien beharretara, baina beste zerbitzu bat aldau esan, ba, adibidez, ba, efizientzia energetikoa, ero beste zerbitzu bat aldau esan bebai, askotan pasatzen denan Euskal Herrien gure etxiek ez dauzela ondo isolatuta. Orduan, beroari buruz berretan gauzen dien, ondo isolatuta ez dauzen gure etxiek gauz kontsumitzen askoz gehiago aldoguna baino. Aldoguna baino, honek ondo isolatuten badoguz. Orduan, bueno, ba, gauza pilo bat egin aldiez. Azken zatize, no? Zertarako haitzen dira zuen komunidade energetikuek. Eta alburle da, lotute asko agenda hogeita bat egazue bai. Eiten da, alde batetik, parte, dauko parte adar ekonomiko bat, no? Adar ekonomiko bat nahi da alako pobreza energetikoa ekiditu, nahi da bebai ba, pertsonen kontsumoa, no? Murriztu, hau da, kontsumoa murriztu, energia gutxia murriztuz, osea, gastatu esparkatu, orduan murrizten da faktura, baina bebai, zu sortzen duzu nion energia hori, ba, merketu egiten da, no? Ba, zure faktura normalia. Baina gero beste ba, parte garrantzitsu bat hau. Da, energia komunitateak lekuko ekonomia itzen da sustatu. Orduan, adibidez, lehen hitz egiten genuen, ba, aholkularitza zerbitzuak ba, sortu aldau lan bat, lan postu bat lekuan. Ba, imaginau hemen plentzia bat sortuta madan, komunitate energetiko bat, eta aholkularitza zerbitzua bat hau, begona alda, herriko pertsona bat, ba, zerbitzu bat emote, eh? No? Orduan, eredua da, ba, tokian tokiko ekonomia bultzatutie. Eta zertarako, pertsonentzako, no? Azkanien pertsona dauz erdian, no? Ba, hori, ba, apurtzu bete bueltatu ez, ba, pobrez energetiku ekidituz, ba, pertsonak alduz, bebai, energia gaian, eta bebai, ba, bueno, inguru giroa, no? Ba, aldaketa klimatikoa, ba, bueno, ekiditzeko, no? Ba, burtsu bete transizio energetiko hau, ba, beste modu batian sustatuz, bueno, daukaz, arrazoi asko, no? Arrazoi asko eta ondorio positibo asko. Orduan, adibide konkretu. Hasiko gara Europatik, ba, dauzelako ba, eredu mota asko Europatik, eta gero ja pasatuko gara Euskal Herrire. Europatik. Bero sareak, ero district heating ingelesez. Zertzu dies bero sariek? Bero sariek dies. Sare batzuk, non. Orain, gaza banatzen den modu bat, enbede gaza banatu etxeetara, banatzen da zuzenien beroa. Orduan, hau asko erabiltzen da Dinamarkan. Dinamarkan hotza asko dago, neguan oso garrantzitsua da, ba, bueno, gainera danesak denpora asko pasatzen da etxien, eh? Ez da hemen gulez, hemen kalien gau ze egunero, ez da, han etxin denpora asko pasatzen da bie, da gotxe da huelez, ba, behar dute bero asko, no? Etxe horrek berotuteko. Alde batetik dauko, efizientzia energetikoa eta etxien, no? Isolamendua oso nola dute dau, baina beste alde batetik, garatu da bie sistema hau, asko garatuta daukate eta leku askotan daukate garatute. Lehen esan dako moduen, kooperatiban eredue oso lan dute dago bai Dinamarkan. Orduan, biak batute,
distrigitin ero berosare hauek, eta kooperatiban arrue bai asko garatutu dagoelez, ba, sortu da bie berosarien kooperatibak. Dauz, eredu asko eta leku askotan erabiltzen da bie hau. Baina bat da, ba, Bidobre herrien. Hau da herri bat, eta orduan egin da bina da, hemen ikusten zuen kolore ezberdinak, ez da? Orduan, kolore honek diaz, ba, proiektuen, hau zango lekide, ba, proiektuen hasiera, oza, hasi diaz, esan dezakegu txikitik, eta gero jundiez, sari hori handitzen, ba, herrian beste alde batzutara, no? Orduan, orain diaz, berrunda bertamar bazkide, eta daude, hogeta mairu mile, kontsumitzaile. Euretatik kontsumitzaile bat da, udala. Eta berosariek zeiten dau, ba, berosariek, esan dago moduen, beru eruten dau, ur bero moduen, etxietara, oza, dau, imaginau, hola, modo simple baten nasaldukot, ulergarri egiteko. Errin baian daukate instalakuntza bat, non, biomasaren bidez, ura berotu egiten da, eta gero, ur hori, tuberia ezberdinen bidez, etxeetara eramaten da. No? Orduen, da askoz efizienteago. Askoz efizienteago, zergaitik. Zergaitik, energia, oza, beroa, elektrizitate sormenara eramatean, energia horren parte bat galtzen da. Orduan, askotan hemen zeiten dugu. Ba, etxe askotan okiko duzu ero gaza, ero beroa sortuta elektrizitatetik. Hor galdu egiten nabi dien, hemen ez da begaltzen. Ero gitxiago galtzen nabi. Orduan, normalien hori, beroa. Eiten da bina kaso askotan be bai, efizientena, hau koldo jakin gani baino beto, baina nire jatuko nahi zondo asaltzen. Modu efizientena da, ba, biomasa hori berotzerakuen ura berotu, eta parte bat, no, erabili be bai elektrizitatea sortzeko. Gertatzen dena da askotan, makina horrek oso garestie biela. Ba, hori lortzen dabeen makinak. Dinamarkan daukat eredua oso garatuta, orduan bai erabiltzen dabe leku askotan. Ja dagoelako, esan dezakegu hemen, 33.000 kontsumitzaile daude. Orduan, ja, zenbaki batzuetara eta bazkide zenbaki batzuetara helduta, horrin bertzinoak ere, handiagoak esan aldira, eta ja eredua oso landuta daukate, no? Eta bai egia da gobernotik laguntza asko ematen diela. Hitin, district hitin da, hitin beroa, no? Eta district, ba, sarean, no? Eramaten delako, ba, leku ezberdinetara. Orduan, esan dago moduan, hemen egin dute hasiera, hasiera baten zonalde bategaz, zonalde txiki bategaz, eta gero jundiez gitxi-gitxika, ba, zabaltzen hori, no? Gaitasunaren arabera. Baina aparte, lehen esan dago moduan, zer egin behar da, aparte beroa biomasarekin, no, berotu, ergasarekin, no, ba, energia berriztagarriekin berotu, no, eta modu efiziente batean egin, garrantzitsua da bai, instalakuntza ondo egotia, ez da? Instalakuntza ez daude ondo, bero hori esan helduko ondo lekuetara. Zerbitzu ezberdinak sortu dituzte, no, bero zare hau, ero ur bero hau etxeetara eruteaz aparte. Sortu da bie, ba, adar batzuk, non energia eta diru aurrezteko, ba, energia efizientziaren hobekuntza egiten dan. Ero, instalakuntzak, etxeetako instalakuntzak hobetu egiten da biez. Osa, esan dezakegu kooperatibak, zerbitzu ezberdinak ematen dagoela, baina danak lotuta, berosare honegaz. Eta, bueno, zuek jakiteko Dinamarkan eredu hau erabiltzen da pila bat. Eta, orain Euskal Herrian, hasi diez, olako ereduak landuten bebai, ba, guk ez dugu hainbeste hotz, baina bai, berotu behar dugu gure etxiek, ez da, neguen. Nahi izan dut, bakurtzu dut eredu erakutsi, eta eredu hau erakutsi dut, berosarietan Dinamarkan oso garatutu dagoela, daukoielako. Baina hemen adibidez, Euskal Herri mailan dauz proiektu batzuk, non eruten diren olako ereduek eskala txiki zauen. Orduan, hau da megaproiektu bat, egota mairu mila bizten da, ora, biztan leparkatu bazkide, kontsumitzaile diez asko, ez da? Baina, bueno, aldagin eskala txiki zagoen, bai. Etxietan daukuzie, bi kontsumu, energie gazlotute, ez da? Bata da berue, eta bestie da elektrizera die. Bata da, zuen bombillak bizteko, eta beste batzutan da, berue sortuteko.
kasu batzuetan igual da berdine. Zeitzik, claro, ba kasu batzuetan pasatzen da eskuna da, ba beste aukerarik ez dagoenez, ba jartzen dugu erradiadoriak, elektrizitateaz sortzen dagoenak beru, ez da? Orduan hor elektrizitate baino ez dugu behar. Ez dugu behar pasa. No, nik bermiotarrenaz da bermion ba lagun asko dakota solan, ba azkenin hemen ez daukola pu igual beste aukerarik, no? Ba bakoitzak ba alda bena egiten dau. Baina bueno, beroagaz konektata, ero beroan, no, adarroregaz konektata, hau da eredu bat. Gero esan behar da, Dinamarka oso jasangarria dela, baina askotan distrijitin ero, ba, berosare honek egiten dauz, erreten beba izaborrak. Orduan, bueno, horre ez da bai da asko dauz. Osa, alde bat, hau da, soluzinue, esan dezakegu, ez da? Hau da soluzinue, berosari esortzie, gero, nola, ero nondik sortu energia hori, ja hor da, hau, beste ez da bai da bat, no? Ba, Ugoien erretik bai saiatzen gara, ba, lekuan lekuko proiektuak itxi eta ba, proiektu jasangarrizek bai tamainan eta bai, no, ba, danan ekonomikoki eta eta inguru giroarekiko. Hau da, Eskoziako proiektu bat, hau banera, erabilidot, zitzik hemen zauzien elkartie, no? Ba, ba, itzaldi hau antolatuten, zari be bai talde inguru giroko talde bat, ez da? Bai, talde ekologista. Proiektu hau, talde ekologista batek sortu da, hau, Eskozian. Orduan, zein da, talde ekologista horrek. Baina bina da, konturatu diez, dauzela, energia berriztagarria sortzie ibaizetan, dauko dielako, ba, gaitasune, ba, mini hidraulikoak instalatzeko, eta hortik, ba, energia elektrikoa. Kooperatiba bat eratu da bie, eta kooperatiba horretan, ba, bueno, dauz orain, dirua biltzen, ba, proiektu ezberdinak eramateko aurrera mini hidraulikan. Hemen apurtxu beta salitzeko bai, no? Horke hau da, gai potolo bat, hidraulika esan alda, ba, kreston proiektu handiz, no? Eta ez oso jasan garriz, no? Kaskotan, baina esan alda bai, proiektu txiki bet, kontutan izaten da, ba, inguruko ekologize, inguruko ekosistemie, eta, ba, egiten diez, no? Polako proiektuek, no? Honek adibidez, no? Talde honek, egin nahi dagoena da, ba, energia hidraulikoa, ero hidroelektrikoa bultzatu, baina beste eredu bategaz, no? Ba, eredu, ba, jasangarrizago bat egaz. Hau da, partago deitzen da, hau proiektue, eta sortu zen, ba, festival bat, dien, hor, jai batzutan, Belgikan, eta talde txubot batu zen, da konturatu ziren, ba, zelan kotxe, zeukatela kristan arazu, kotxekaz, no? Egoela kotxe pilo bat, herri zen, eta jo, basi ziren hor, pentsatzen zera, du egin kotxe gitxea dukiteko, eta burtsu bat jasangarri zego izateko kotxin erabilera hau, eta heldu ziren, ba, konklusiora, alzabila egin, ba, kotxiek partekatzeko proiektu bat, kotxe elektrikoek. Orduen, orain, diez, daukate uste dut, irurogeita magoz kotxe elektriko, kooperatiba honetan, baina hasi ziren oso txiki herri batetik ba, proiektu negaz. Eta helburu da, hemen euskararen ikustu dut pasatzen dela asko. No? Kotxe, familia guztietan da, bi kotxe, no? Por lo menos, no? Ez dakit hemen plentsin zelan da, baina nik bermion lagun guztizu dauko kotxe bi mentzate etxe guztietan. Orduan, idei da, apurtzu bet, bueno, kotxe gutxiago eukitie guk pertsona moduen, edo familia moduen, no? Eta daukagun kotxiek banatuti. Familia bakoitzak bi kotxe badaukaz, bardindezen bat garaje dauzen, bardindezen bat aparkaleku dauzen, azkenian, arazo bat sortzen da, bai, herrian kudaketarako, eta bai gero, ba, bueno, horrek kutsatzen dagoen arako, eta, bueno, da kotxie produzi bin bide, kotxie, bueno, arazo asko dauz horretan, no? Be bai, gertatzen dutxi hori? Bukaranto. Ah, bai, ma, komunitatea. Ah, bai, hasi ondo, bitu. Hemen bukaranto nintzen da bazkide, aktual dozu bilogu kotxearen. Danak ez dira elektrikoa. Hibrida dira. Hemen dagoela hibrida. Kabe, eskimen egia da, ondino ez dagoela leku asko kargateko, ez da, orduan...
hor gabiltziz beti, no? Elektrikoa bai, bai ez badak duzu, no? Kargau kotxie, no? Ba, azkanien nik berri doa igual funtsona da, bera, men, ez da? Momentuz bintzat. Gero etorko diez, aberre animaten badiez eta iten badie errekarra puntu gehiago, ez da? Konkretura, azaldu txutie pilo bat proiektu Europa mailan. Bai, hemen Euskal Herrian bai, jakin nahi zuen, ba, komunitate energia berreztagarrien komunitate asko gauzela garatzen. Goien erratik adibidez, 2008an hasi ginen Hernanin, eta orain ja urton garatu dira estatutu behar, eta aia kooperatiba sortzerako prozesu den dauz. Ja hor dauz. Orduen, lehen egon gara berretan zer alda egin kooperatiba horren barruan, ez da? Ba, Hernanin adibidez, enabie autokontsumo kolektibo bat, hau da, jarriko da bie plaka fotovoltaiko batzu, ba, komunitatea pasetxeko energia elektrikoz, eta gero, beste zerbitzu bat, aurkularitza zerbitzu bat, zortu da bie, ba, adibidez, ba, tarifan inguru, banero faktoren inguruan, ba, jentie laguntzeko, no? Eta beste gauza batzu inguruen. Hemen Hernanin, udalak parte hartu da, egon dies udala, egon dies herritarrak, eta, bueno, egon dies urte bete hor lan duten, batxarra asko eukida bie, batxarra horrek eruteko eukida bie, ba, beste kooperatiba bat parte hartzen inguruen, ba, hori lan duten, eta idei da, ba, parte hartze, no, ba, zentruen jartzi behar bai, eta, bueno, gaur da biltzez, ja, bidea inda. Bidea intze, eta hori zen da, lehenagoko, gure lehenagoko esperientzi dugu jen erren. Baina hortu niaga, hor beste kasu batzuetan. Hemen, jarri dut, lehi barraren kasu behar. Etxik, bueno, Bizkaizen gauz, dago zantzuti eratutzi, ba, Bizkaizen zer gauzen egitzen orain, eta Bizkaizen, ba, nina horretan ganera, orduen, bueno, ba, oso posik zeberi kontati egaz, gauz lehi barran, mankomunitate maia, ba, energia berreztagarrian, komunitatea sortzuten. Lehi barra di ez bosterri. No horri ikusten dugu, Mendesa Moroto, Bizaburuaga, Aulesti eta Muritibar. Eta ina komunitate mailan, ze txikerri bakoitza oso txikitsue da. Orduan txikitsuek dizelez, gero kooperatiba sortzerakoen eta proiektu egitzerakoen indar gehiago dako danak batute. Indar gehiago dako eta lan gutxeago, no? Lankargak banatu itzen dira danak batute. Gero gire da, ba, igual, egiten dizen proiektuek, batzuk herri bakoitzen egin beharko dizela, ba, instalakuntza fotovoltaikuek, no? Autokontsumo praktikakuek. Ziurrenik, ba, herri bakoitzen bat egin beharko da, baina igual, aholkularitzen zerbitzue, jarri alda bat mankumira dutzenako, ba, zentralizatuta, ero beste proiektu batzu. Eta, bueno, hor gabiltzez, Euskal Herriko leku askotan. Horain, bueno, gaur egun gara Berbetan, ba, ebeikan inguruan Berbetan gauze den hendie, eta uste do, egun itzalde baina goia egin dugu zela, hemen goien erren, komunitate energetikoari buruz, bueno, apurtzu bete beste gai batzuk gazo bai konzertata, baina itzaldi pila bat egin duz, egin dugu garazko gazberra, eta gaur gauzan dute lehitzan gauzaren aktibo gai behitu bat egiten, ba, lehi barran gauzen duen, eta, bueno, ba, oso posik, nik adibidez egonaz lehi barran pasan azte buruen, zapatuta dameka, hor landa lan, hamen ez du deskantzaten, goien erren, eta jo, oso politxe, borde jente pila batek parte hartzen dago. Osa, egon diez, ba, imaginau, egon gara, hasi gara Amoroton eta Gizaburuagan. Amoroton diez, laureun biztan legotxe gora bera. Da, egon diez batxarratan, hogeita piku pertsona. Da, ja, apuntata da dakuz, ba, komentarean parte hartzeko, hogeita piku pertsona da, horren. Eta gero, Gizaburuagan adibidez, diez, berren. Eta dakuz apuntata ja, hogeita mar pertsona parte hartzeko komentatien. Horren, ba, bueno, superposit, ba, gauzelako ba hori, ba, jentien mobilizate, herritarrak gauz oso ilusionata, eta, bueno, ba, esperientzi politxe izaten ari de. Gutxut irakutsi, proiektu bat gauzena lan duten goien erre, elu jarregaz. Zeitzik elu jarregaz, elu jarre eta uko atal bat parte hartzeari buruz. Orduan, da ganera, ba, bueno, ba, hemen Euskal Herriren daukaten ere du, ba, asko gozatzen dasku, eta gauzen ahitzen eurekaz da, lan du gidaliburu parte hartzi sustatuteko baolako komunitatean energetikoetan. Orduan, bueno, hau da, hori da grafiko bat lan du duguna eurekaz, baina jakin da izuen.
bagidari buru hau urtengo da datorren urtien ja, baina bueno, hori, garrantzitsue, orain apurtzue konklusio moduen, no? Be bai, komunitate energetikoen dau, atal bat, dana oso garrantzitsue dana parte hartzie, herrize eta herrize gaz sortu komunitatiek, komunitatiek indartzeko eta modu demokratiko batien lantzeko energizia. Gero dago, atal bat dena juridikue, zeitzik azkenean, entitate juridiko bat sortu behar da, ez da? Gure kasuen kooperatiba gustatzen dugu, kooperatiba ba, emoten duzkulako erraminta asko, banatzeko no? Modu ekitatibo batien, ba, bai dirue eta bai poderiek apurtzuet horizontal hauek esateko, no? Eta gero, beste adar bat dago, garrantzitsue dana, parte teknikoen. Parte teknikoen da, eramaten dizen proiektuek. Ba, instalakuntza fotovoltaikuek, berosariek, rekarga puntuek, orduan, bueno, hori apurtzuet laburtuteko, eta, ba, hola, espero dut, guztatu izan datzuela, aurkezpena, eta, bueno, ba, hemen erantzuteko zegoen segunda aldera, a por supuesto. Ahí.